batzordean ikusi genuen gai hau. Gaurko honetan 3 faktura ekartzen ditugu. Guztira, 3.952,82 eurokoak dira. Bat, urtarrileko txakurren biltzaren inguruko faktura da, eta beste biak dira 2014an onartutako aurrekontuak, eta faktura otsailean jaso izan dugu udaletxean. Beraz, faktura heldu da 2014ko aurrekontua jada itxita genenuenean. Beraz, horregatik ekartzen ditugu pleno honetara. Bi faktura horien aurrekontua onartuta zegoen, beraz, prozedura egoki ireki zen, baina faktura heldu da jada 2014a itxita daukagunean, eta horregatik prozedimenduari jarraikiz honera ekartzen dugu. Eztabaidatzen txanda, Berta? Ez? Teresa? Gontzal? Hilabetero modun, ez egotea dozonken faktura hemen sartzarekin, uste dugu ez ala lan egin behar, dena den beste bi enpresek edo pertsonek ari dagoenez, kontratu bat dutenez, guazten ditu egingo gara. Bai, zaunke faktura ez dela hemen egin behar, zaunke faktura hemen egin behar da. Dagoen moduan, gauzak dauden moduan, faktura hau ona ekarri behar da, horrela ekarri behar da. Gu prozedimendua jarraitzen dugu, eta faktura guztiak, gehienak doaz zirkuito normaletik, hau da, aurrekontua onartu, faktura heldu eta faktura onartu, eta zaunkenena, badakizue zer gertatu den, zelan dagoen gauza, erantzun batean zain gaude, zail hori gobernua Jaurlaritzaren menpe dagoen organu batean dago, eta eurek erabakitzen dutenean erantzutea egin dezakigu beste gauza bat. Baina bitartean gu zerbitzu hori eman behar dugu herri honetan, herri ezin da zerbitzu hori gabe geratu, eta hori da dagoen aukera bakarra, zerbitzua ez izatea, hori da aukera bat. Baina gure ustez ezin dugu zerbitzu hori kendu. Gure ustez zerbitzu hori eman behar da. Eta gero, horregatik ekartzen ditugu fakturak, egin behar den modura, batzar honetara onartuak izan daitezen. Bigarren txandan, Berta? Ez, Teresa? Gontzal? Bozkatzera joko dugu. 7. puntu honen aldeko bozkak, kontrako bozkak, eta abstentzioak. Por lo tanto, este asunto queda aprobado. Beraz, gaia onartzen da.